de Vitoria Liburutegiak gizarte zientzietako zuzenbideko, ekonomia eta enpresetako eta filosofiako fakultate liburutegia da. Balia duten, datu basea, paperezko fondoak eta rekurtso elektronikoak dituro bere baitan liburutegiak. Libreki erabil ditzakezun Sorcerium postu dituen irakurketa gune bat du. Liburutegiaren ordutegia astelenetik ostiralera goizeko 8:00-etatik gaueko 9:00 artekoa da. Eta larunbatetan goizeko 9:00-etatik eguerdiko 1:00 artekoa. Azterketa garaietan ordea goizeko 9:00-etatik gaueko 12:00 artekoa eta 8:30-etatik gaueko 3:00 artekoa da. Irakurtzeko Sorcerium postuetaz aparte, liburutegiak medioteka bat. Arantzadi Gela. Europako dokumentazio gunea. Ikerketa Gela, Dabiltegia du. Fondoak hemen bertan kontsultatu edo etxera eraman ditzakezu. Gainera, nobeda bezala, liburu elektronikoak mailakatuak izateko aukera duzu. Liburutegiak formakuntza kurtsoak eskaintzen ditu. Adibidez, liburutegiaren erabilpen egokia, masterren ikasleentzako eraberritzerako kurtsoa eta bar. Francisco de Vitoria liburutegiak Twittera kontua eta bloga ditu. Hauetan berri guztiak kontsultatu ditzakezu.